Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Lesakako udal pilotalekutik. San Fermin jaiak Iruñan ez ezik Bortzirietan Lesakan ere ospatzen dituzte, bihar arte izango dituzte hemen festari dagozkion lanak eta kontuak, eta festen barruan urtero pilota jaialdi ederra antolatu ohi dute bertako pilota elkarteko kideek eta enpresa zenbaitek, eta aurten ere hirugarrenez okerrez banaiz ados pilota deitu dute, eta urteroko legez, urteroko ohiturari eta hitzorduari eutsita beste behin ere hemen gara Lesakan jaialdi polit batekin, eta jaialdia ez da jaialdi kutsukoa izango bakarrik, lehia kutsukoa baino, izan ere gaurko lehendabiziko partida hau torneoari dagokiona izango da, eta torneoari dagokiona izateaz gainera final handirako txartel bat jokoan izango duena. Batetik Ainhoa Ruiz da Infanteariko da gorriz, eta urdinez Maili Barrokalek jardungo du haren aurka. 22 datorren ostiral goizean Iruñeko Labriteko final handirako txartel baten bila hariko dira gaur Ainhoa eta Maili lautardiko partida honetan, eta ondoren Binakako ados pilotaren San Fermin torneoaren ligaxka fasea itxiko da, ezer erabakiko ez duen norgehiagoka batekin, eta bertan aldaketatxo bat izango da. Eneritz Arrieta eta Oiana Orbegozo ziren hemen ari izatekoak, baina Eneritzek ez du jokatzerik izango, esku oraindik ez baitu behar bezala errekuperatu, ez baitu bere onera ekarri erabat eskua, eta haren ordez finalerako sailkatuta dagoen Jera Iturriaga izango du lagun Oiana Orbegozok, eta haien aurka bi gaztek jokatuko duten Natale Aranburu Lazka Otarrak eta Olatz Ruiz Larramendi Eulatearrak. Lautardiko partidan bete-betean sartu aurretik oraindik pilotariak beroketa ariketak egiten ari direlako aipa dezagun. Mailik eta Ainhoak orain urrengo zein izan zuten jokatu zuten lehia jokatu zuten neurketaren aurrekaria zein izan zen aipa dezagun, hori aurkitzeko ez dugu oso urrutira jo beharrik, hilabete eta erdi eskas edo egin beharra dago atzera. Mendaroko Oinati pilotalekuan Udaberri bertso pilota torneoaren baitan jokatu zen jaialdira, eta orduan ligaxka partida izan zen, ligaxkako partida izan zen, eta bertan Ainhoa Ruiz da Infantek 18 eta 11 hartu zuen Barrokal mendean, baina noski gaurkoa ez da Mendaroko pilotalekua, Lesakakoa baizik, eta gaurko partida 22 izango da, hoi bezala. Oraintxe eman dizkie jokorako pilotak pilotariei epaileak, Jose Luis Zaintak, eta probatu ere egin gabe badoaz bi pilotariak kantxaren erdira. Jose Luis Zaintak, Nafarroako Pilota Federazioko epailea eta bertako Lesakako Arkupe Pilota Elkartearen ordezkaria erdian dutela. Leon Castilloa jaurti du gora epaileak, eta kolore gorri agertu duenez sakearen erreferarako prestatzera joan da Maili, eta pilota hautatzeko lanetan saskirainoko bide laburra egin du Ainhoa Ruiz da Infantek. Hautatu du bere gustuko pilota, eta oraintxe pasadio Maili Barrokali, honek pilotaren tasunen ezaugarrien berri izan dezan, eta une batetik bestera izango dugu partida jokoan. Oraintxe pasadio Barrokalek pilota Ruiz da Infanteri, eta une batetik bestera etorriko da sake ateratzera eragin dio punpa pilotari, eta atera du sakea, baina ez da pilotaka da zenbatzeko moduko izan, sakeak ez duelako hirugarren kuadroko arrastoa gainditu, eta beraz bat ere pilotakadarik jo gabe, tantoa eta sake ateratzeko eskubidea Maili Barrokalek irabazi ditu, eta beste pilota baten bila joan da Jose Luis Zainta epailearen saskira. Orain arte pilotarik ez da erabili, baina nik uste gaurko partidan sakatzaile onbi elkarren aurka izango ditugunez.
aterako diotela biek ere. Ezaugarri horri etekina, sake on atera du Magik eta ederto bueltatu du Ainoak eta ea bada orain piloteoan zein izaten den nagusi. Ainoak ireki, zabaletik dejada egiten saiatu da Magi eta gero pilota moztuta erantzun dio jokaldiari Ainoa Ruiz Infantek. Eta luze ipinitako pilota horri esker, abiadura eman dion pilotakada horri esker lortu du bere lehendabiziko tantoa eta berriz ere aurreko pilota ateratzea erabaki du. Aurreko pilota edo aurretik azatera nahi izango zuena. Bat ere pilotakadarik ez baitu jo orain arte honekin. Zenbatzeko moduko pilotakadarik ez baitu jo orain arte pilota honekin. Bana markagailuan badator, sakera Ainoa Ruiz Infante hau luze, pote kaskarra egin dio pilotari, pilotak Magiri eta azkenean Bergararrak bueltatzerik ez du izan, 2-1. Bizkaitarra jarri da aurretik eta oraingoan aurreko ahaleginean baino luzaxeago atera du, akaso falta egitearen beldurrez laburrez ateratzearren. Jarri du beste tanto bat abian Ainoa Ruiz Infantek, hau lauterdirako sake egokiagoa izan da, ongi bueltatu du Barrokalek ezkerparetarantz moztu Ainoak Magik eraman eta botez jokarazi dio Ainoari eta horre matera joan zaio pilotari, ematera joan da Bizkaitarra, baina txapazpira joan zaio bete-betean pilota, beste tanto bat Magirentzat eta berriz ere lehen golepotik burua Magik nirea esan dio Ainoari eta beraz bere gustuko pilota lazaratuko du hemendik aurrera. Bergararrak tanto honetan gutxienez. Bina markagailuan. Sake gaiztoa, erantzunik izan ere egin ez duena. Erantzun ezin izan duena Ainoa Ruiz Infantek oso gaiztoa zen, ezkerparetari itxasita zioak ion gainera eta azkenean bueltatzeko tarterik ere ez du izan. Pilota jotzeko aukerarik ere ez zaiolako etorri. 3-2 markagailuan beste sake gaizto bat, aurrekoaren emaitza berbera eman diona pilotari gipuzkoarrari, 4-2 markagailuan eta apurka alde txikia ateratzen hasi da markagailuan Magi. Zan dezagun gogoan, partida honen irabazleak emankizunaren hastapenean aipatu dudan bezala sari berezia izango duela, sari berezia eta finalerako txartela, baina sari berezia diot, Sanferminetan, Iruñeko Sanferminetan jokatzea beti izango delako pizgarri garrantzitsua, pilotari orok egon nahi du Sanferminetako ferian, noiz edo noiz eta partida irabazten duen arentzat. Horixe izango da saria, Oiuri Zabaletaren aurkako finala jokatzea eragingo diona eta lehendabiziko aldiz izango da. Ados pilota Sanferminen barruan. Torneoko norgehiagokekin, ostiral goizean. Eta horretarako txartel bana hartu dute. Batetik Oiuri Zabaletak ostiralean Labriten aizan Ibarrola irabazitu eta besteak gaurko irabazleak izango du. Berriz ere kirol kontuetara itzulita, sake gaizto jarri du Magi Barrokalek eta tantoa lortu du saketik bertatik. Eta 6garrena lortu du markagailuan, 6-2 eta buruz-buruko naiz lautardiko partidetan askotan esaten dugu, boladaka joan daitezkeela partidak eta hasiera honetan behin horrelaxe doa, boladatxo bat egin du lehendabizi Ainoa Ruiz Infantek. Orain Magiri sakea lagunduela laguntzen ari zaio boladatxoa. Eta berriz ere jokaldi politonekin
Magik egin duen tanto sortatxoa eten du Ainhoa Ruiz de Infantek. Urrundik tira behar izan dio kolpea pilotari, baina dejada ederra egin du. 3 eta erdiaren ingurutik eta 3. lortu du. Pilotari Bizkaitarrak 3 eta 6 markagailuan eta berriz ere sakea berreskuratzeko abagunea eman dio. Horrek Ainhoari. Lehenko pilota berarekin jarraitza erabaki du, ez dut aipatu, baina pilotarik ez du aldatu Ainhoak eta hor lauterdiko marratik atzera egin du botea pilotak. Doi-doi pilotak arrastoa doi-doi gainditu badu ere. Ohartu dira, nola Magi Barrokalala epaile lanetan dabilen Jose Luis Tainta, eta beraz 7. lortu du Magi Barrokalek, 7 eta 3 markagailuan, oraintxe bueltatu dio pilota aurkariak sakea aterako duenari, eta badator, sakera Barrokal, motz-motzean ateratakoa, baina gaizto, Ainhoak eraman, botearen ostean ezkerrez luze-luze Barrokalek, oinak bostean dauzkala jo du, Ainhoak eta pilota atzera bidali, atzera bai, baina beti ere lauterdiko arrastoaren eta mugen barrenean. Dejada ona Magik, iritsi eginda Ainhoa, botearen ostean atzera, lauterdi bostetik eraman Ainhoak, beste aukera bat Magirentzat, moztu, ezkarparetan barrena dezente ibili da pilota eta Ainhoak bueltatzerik izan ez duenez, 8. lortu du Magi Barrokalek eta partida etetea erabaki du Ainhoa Ruiz de Infantek, aurkaria markagailuan aldetxoa ateratzen hasia zaiolako, konturatzerako oso azkar doa partida, oraindik ez dira 8 minutu partidari hasiera eman zaionetik, 11 tanto jokatu dituzte orain arte, horietako 8 izan dira Magi Barrokalentzat, gainontzeko 3 lortu ditu Ainhoa Ruiz de Infantek. Botillerorik ez dute, baina ez zuten hobe esan da orain arte, baita gerturatu berri baitzaio, alabari Ainhoa Ruiz de Infanteri eta Magi Barrokal bere aldetik horrari da. Tente jarrita, aulkiaren aldamenean, eten aldiko denbora kopurua bete artean zain. Oraintxe pasadio pilota epaileak Ainhoa Ruiz de Infanteri. Denbora etenaldiari zegokion denbora tartea bete dela ere adierazi dio. Eta berehala jarriko du beste tanto bat martxan. Magi Barrokalek eragin dio punta pilotari eta sake gaiztoa jarri du, 6tik erantzun behar Ainhoa, gainera ere bazetorkion eta zelan edo alan atera du pilota hori gorputzetik eta gero pilota luze ibilita tantoa lortu du hemen saketik asmatzea eta tantoari behar bezala egoki hasiera ematea garrantzitsua da. Sakea askotan izaten baita, tantoaren norantza erabaki edo marka dezakeen hainbatean eta ezaugarri horri ezin hobeto ari zaio. Tamaina hartzen momentuz Barrokal, sake bueltan aurreko tantoan, 2 pilotaka da besterik jo behar izan ez dituztenean tantoa lortu duelako eta berriz ere sake gaiztoa, pilota gainera irten egiten da zoruan eta bizia ere badenez horrek ere zeresana izan lezake partida honetan akaso. Botera ez da jarri, gainera ere tortzen hasia zitzaion pilota Ainhoari eta azkenean gauza batzuk eta besteak direla. Ez da Bizkaitarra, pilota eroateko moldatu 10 eta 3 markagailuan beste sake bat. Erdikoa, voltatzeko ez du aparteko eragozpenik izan Ainhoa Ruiz de Infantek, botearen ostean oraingoan 3 erditik. 4 erditik Magi Barrokalek ere luze-luze piloteo klasikoan ari dira. Oraingoz, pilotari biak. Ezkerrez, Ainhoak ireki.
Magik moztu, txosta bilatu du, baina ezin izan du aurkitu. Botearen ostean berriz ere pilota zabalera ireki du Ainoak eta txokotik eta zabaletik zabalera pilota luzesko erabilita egin beharreko tantoen erdietara iritsi da Magi. 11 eta 3 markagailuan, hortxe aukerakoa ikusi du eta zabaletik zabalera luze jokatzea erabaki du. Bi bider pentsatu barik eta gauzak horrela oso urdinduta daude gauzak. 11 eta 3. Beste tanto bat jarri du martxan. Magi Barrokalek, txoste egin dio pilotak Ainoari, baina ongi eroan duzakea. Magik luze, botearen ostean jokatu du Ainoak, pilota ireki ere bai, Magik eraman. Eta gero, txokoa libra zegoen. Eta kantxaren barruan bazen ere, Magiri zabalaldetik txokora egiteko tarteik eman ez dionez. Laugarrena lortu du Ainoa Ruiz de Infantek, 4 eta 11 markagailuan eta lehengo pilota bera. Kantxan Ainoak, hasieran ibili dira biak zalantzati, pilota bana kantxaratuta, bakoitzaren gustukoa kantxaratuta noski, baina orain arte pilota berarekin ari dira, denbora luze xamarrean egiari zor. Sake gaiztoa Ainoak, Magik jo bai, baina ero baterik ez du izan eta beraz, 4-garrenetik 5-garrenera egin du markagailuan Otxandiarrak, 23 urteko Otxandiarrak eta 5-garrena lortu du, 5 eta 11 markagailuan. Eta beste sake gaizto bat, honezkero kontuak zuzenak baldin badira behintzat baditu bi. Gisa horretan egindakoa Ainoa Ruiz de Infantek eta partida hasi bezain pronto esan dudan moduan gauzak ondo eta gainera pilotak zorutik irten egiten direla kontuan hartuta sakatzaile onbi direna ez elkarren aurka ezaugarri horri etekin aterako diote. Gauzak ondo baldin badoa zointzat, bi pilotari hauek sakeari, kasu honetan pilotak da askorik ez da behar izan, tanto erabakitzeko Ornabikorako aukera garbia ikusi du Ainoak eta alaxe amaitu du tantoa biparetako jokaldi baten bidez. Alegia eta apurka hasi da. Magik dituen 11 tantoetara gerturatzen. Eta 6 lortuak ditu. Sake luzea Ainoak, 6 eta 4 erantzun Magik, Ainoak ireki. Magik jaitsi, baina txapazpira. 7-garrena beraz, Ainoa Ruiz de Infantan ezat, eta hemen eskuzko partidetan nik ez dut sekula ikusi, epailea saskia eskuan duela markatzen, baina orain behintzat alari da jaialdi honetan, alari da behintzat Jose Luis Tainda, herriz ere kantxan gertatzen ari denera itzul gaitezen. Sake gaiztoa jarri du Ainoak, doi pasadu 3. kuadroaren marra arrastoa eta txoste egin duenez, eramateko tokirik eta astirik ez du izan Magik eta beraz tantoa lortu du Ainoa Ruiz de Infantek. Ostera ere badator. Bizkaitarra sakea, oraingoan luza jarri du. 6 erditik ukubiko jarrita jaso Magik, aukerakoa Ainoaren zatetzen txarra bere asmoa. Pilotari indarra emanez, gurpila emanez jokaldi egitea, dejada egitea, baina txapak xaxetu du. Pilotak da horrek izan duen okerra eta horrek eman dio tantoa. Magi Barrokali, 12 eta 8 markagailuan eta berriz ere tanto egitearekin batera pilota aldatu du. Gipuzkoarrak, bergararrak. Sake gaiztoa Magik, 5 eta erditik ezkerrez eraman Ainoak, luze jokatu du txokoan barrena eta
Pilotaka da horren egaldia. Airez, Sotaman ozeteten ale egin duagatik ere. Ezker paretan kolpe hartu du, ezker paretak. Ez zion lagunduko, hartu duen kolpean Ainhoa Ruiz Infanteri bizkarraldean. Baina ahaleginak eta Senperrenak egin arren. Ez du pilota hori altxatzeko aukerarik izan gaizto zetorkiolako eta biziki zail paratua zuelako. Ezker paretan Magi Barrokalek beste tanto bat jokoan. Orain artean piloteo klasikoan diardute pilotariek, elgarren gandik oso hurbil dira eta azkenerako Magik lortu du tantoa. Txokoan barrena pilota luze jarrita. Eta 14garrena lortu du Bergararrak. Eta moztuta lortu ditu elkarren segidan tanto bi aurrena. Ezker paretari itxatxiago eta bestea luzesko jokatuta, sake gaiztoa. Seitik eraman Ainoak, dejada zabalean. Magik, Ainoak moztu, txokoan barrena luze. Magik doido iritsi da Ainoaren pilota frontisera, oraingoan berak ireki du Airez. Magik eraman kontragatxatik, gero moztu eta iristerik ez du izan. Korrikaldi luzea egin eta gero, kantxan barrena korrikaldi luzea egin eta gero Magi Barrokalek eta beraz bederatzigarrena lortu du Ainoak eta eten ahal izan du. Magik aurrez sartu dion tanto bola da. Bederatzi eta 14 markagailuan. Eta berriz ere tantoa egitearekin batera erreskuratu du sakea. Ainoak badator sakera, eta egin dio puntua pilotari, eta sake gaizto jarri du bostaterditik eramaterik ez. Magi Barrokalek zaila zen oso, eta azkenerako altxatzerik ez Magik, 10 eta 14 beraz, markagailuan. Sakez, neure kontuak zuzenak, baldi badira behintzat, baditu 4 Ainoak. Eta sakera erdi-erdikoa, baina alere abiadura handian ateratakoa. Punpagoran ez du asmatu behar bezala pilota irekitzen. Eta orain aukerakoa Magiri etor zekioke, baina horre ez dio behar adinako gurpilik eman pilotari. Ainoa gatzera, botearen ostean jokatuko du Magik, labur geratu zaio pilota, espero baino motzxeago, baina eraman du, gaizto jarri dio kontrarioari eta honek altxatzerik ez du izan. 15 eta 10 eta berriz ere Antoa lortu du. Magik eta berak eskatu du eten aldia. Atxeden seterantz dator Ainoa, Magik ere bide berbera hartu du eta baita bere botilleroak ere, Felix aitak ere. Aita biak botillero, alabak ezin hobeto ezagutuko dituzten bi pilotariak, haien animo mezuak eta partidan egin beharrekoen gaineko jarraibideak eta aholkuak gomendioak ematen ari zaizkienak. Eta ez dakit epaileak zer altxa duen, hurbildu zaie bi pilotariei, jaso du okerrezpa naiz. Etenaldiaren amaiera adierazten zuen txarteltxoa eta badatoz. Txartelari kasu eginda bi pilotariak berriz ere kantxara lanerako. 15 eta 10 markagailuan Magi Barrokalek aterako du ondorengo sakea.
Sake gaiztoa. Bost erditik eskuinez ongi eraman eta altuera handia eman pilotari. Ainoak intxaberean jokatu du Magik. Ainoak luze. Eta baita Magik ere hemen inorkeztu. Arriskatzeko aukera garbirik ikusi. Zabalera. Ainoak Magik moztu, Ainoak eraman. Magirentzat aukerakoa berriz ere Zabalera luze. Atzeraka etorri behar Ainoak, baina jaso. Magik moztu, Sotamanoz eraman. Ainoak berriz ere txokoan barrena. Tantoa egin gura izan du Magik eta gero Zabalean irekia ikusi duzuloa eta pilota bertara bideratuta 16garrena lortu du Bergararrak 16 eta 10 markagailuan. Eta dagoeneko Zabalera jotako pilotaka bi esker tanto bi lortu ditu Barrokalek. Bera dator, sakera. Pilotari punpa eragin. Eta sakea luza jarri du, Ainoak eraman. Botearen ostean Magik luze. Bost eterditik eraman eta pilotari altuera eman dio. Ainoak erriz ere txokoan barrena jokatu nahi eta 3 eterditik atzera. Ainoak aurretiaz jokatu duena baino atzera xeago Magik. Botez, Bergararrak luze. Ainoak ireki. Magik gaizto moztu, ezkerparet handiarekin alere. Hengoan atzera, tokirik izango aldu, bai. Jotzeko bai. Eramateko adina indarreztu izan, pilotaka da horrek, 17 eta 10. Eta garaipenetik, gero eta gertuago, gero eta bide laburragoa. 22garren tantorako Magi Barrokalentzat. Sake gaiztoa Magik, Ainoak eraman. Botearen ostean Magik luze, ezkerparet handiarekin bai, baina azkenean jarri ere ezten ez egin Ainoak eramaterik ez du izan. 18 eta 10. Eta beste tanto bat Magi Barrokalentzat. Gaiztoa Magik eta Ainoak eramaterik ez. 19 eta 10, saketik kontuak okerrak ez baldin badira behintzat. Tanto kopuru bera amaitzea lortu dute bi pilotari hauek, launa hain zuzen ere. Eta ongi baino hobeto ari dira erakusten, sakatzaile finak eta oso egokiak direla. Beste tanto bat jokoan, piloteoa onain artean protagonista, eta jokaldirik ez, Magik atzera, besotakoan Ainoak ireki berriz ere Bergararrak atzeratu, eta laur denetik eta pilota begien bistatik galdua zuela eraman Ainoak eramaterik aztu izan Ainoa Ruiz Infantek eta bigarren aldiz etorri da. Aita Anton dagoen atxeden setera eta bigarren ez eskatu dio etenaldia. Partida zuzentzen ari den Jose Luis Tainta epaileari hori xebera erakutsi du epaileak berak, bi zenbakidun txarteltxoa eta berriz ere badatoz lanerako antxara Barrokal zein Ruiz de Infante. Atera du sakea Magi Barrokalek, Ainoak eraman, botearen ostean jokatuko du Magik luze.
zabalera Ainoak, Magik bildu eta txostegin dio gainera pilotak Ainoari, txosta bilatzera joan da eta bilatu ez ezik ederki aurkitu du eta bide ura urratuta lortu du tantoa gainera. Magi Barrokalek, 21 eta 10. Hauxe izango da, pilotaka da balekoa izan ezkero behintzat bere gaurko partidako azken sakea, hemendik aurrerako guztiak. Ainoa Ruiz infanteri baile gozkioke, izatekotan ere. Sake luzea Magik, luzea bai, baina baita gaiztoa ere. Erantzun izan ez duena, 22 eta 10 amaitu da. Lauterriko San Fermin torneoaren bigarren finalerdia eta beraz lortu du Magi Barrokalek etzidamuko finalerako txartela. Zorionak eman dizkio partida irabazteagatik. Botileroak Magiri, antxara badatoz, Binegako partidan ari behar duten lau pilotariak, baina gu horren aurretik eta Binegako partidan bete-betean sartu aurretik. Biziko partida hau jokatu duten bi pilotariak elkarrizketa zera joango gara, elkarrizketa postura eta berehala izango dugu euren sentsazioen berri jasotzeko aukera. Berehala ekarriko ditu Ruiz Larramendik pilotariak ona eta izango dugu beraz haien iritzien berri. Irabazlea ekarri du elkarrizketa esatera Magi Barrokal, 22 eta 10, partida gogorra izan da. Laburra 26 minutu, baina intentsitate handian jokatutako tantoak izan dituzue eta azkenean zeuk lortu duzu. Partida irabaztea, pozik izango zarela pentsatzen dut, Magi. Bai, oso pozino finalako txartela lortuta, negien hasieratik partio gogorra izango zara, ze Ainoak asko gogatzen dau. Baina, bueno, gaur oso ondo sartu nez partidan, negien ondo sartuan itzala, eta egia esan kiston partida egin dut oso gustora, eta oin ber finala zengo juten dan. Berotzen asterako nik uste konturatu zarela pilotalekuan atera egiten zela pilota, zoruan barrena eta etekin atera nahi izan diozu. Ezaugarri horri, pilotalekuaren ezaugarriari partidan zehar. Bai, behotzen hasi nahi zenean, nikien frontoia bizia zala, pelota asko irtete zala, eta bueno, nik uste dute hori oso ondo indotela, oso ondo lortu dutela, sakiak inbina indotela, eta gero partioan zehar oso ondo sentitu naiz, fizikoki be oso ondo eta oso gustora nago nire maila emanda. Eta piloteoan zehar ere askotan nagusitu zazaizkio, Ainoari? Bai, egia esan gaur oso partio txukuna egin dutela esango neban, nik uste dut partio honeteikoa, eta hori, partio oso ona egin dutela, eta gero Ainoa nik uste dut igual gaur ez da bela izan egun ona, nik dan asmatu dutela, baina bueno, Ainoak tanto batzutan, mine indozta eta bera benega zorionak eman. Eta hemendik denbora tarte laburrera, hemendik 3 egunera final handia izango duzu, eta aurkari ondo ezagutzen duzun Goiuri Zabaleta izango duzu. Bai, oin 3 egun hauetan, deskantzau pixka bat, zentrau finalian, eta barakite final oso gogorra izango dutela, Goiuri baki nola jokatzen da ben, lehengunean Iruñan ikusi nola jokatu zeban, eta nik uste dut partio oso nahin beharko dutela bere irabazteko. Eta neure partez azkena, nondik egin ahal izango diozu min Goiuriri? Ez daki, no? Oin 3 egun hauetan pentsauko, baina, oingo zentrautan dago finaleako partioakin eta ikusiko finala nola joaten den. Ikusiko dugu beraz, ostiralean nola irtatzen zaizizuen gauzak. Eskerrik asko Magi eta barikur arte. Eskerrik asko nahi. Hau esek Magi Barrokalen hitzak eta aurkaria ere ekarriko du azkenerako. Maite Ruiz Larramendik bererik ezin izan du eman eta agian haserre egongo da horregatik. Antxe jarri da Ainoa Ruiz infante eta zer kontatzen duen. Partida azkarra izan da Ainoa eta markagailuan hasieratik ihes egin dizu. Bai, hori da, oso ondo jokatu da Magik,
presio barik, azkenean nolan jokatzen dozunean oso erreza da. Eta bere meritu guztiagatik sartu da finalean. Hasieran, kantu betor ondo ibilinaz, regalo bat indotze eta hasierako sakean, baina bera saketik min handi indozte, eta gero, gaur ez da izen nire egune. Nire burua oso zerren hau, azken finen nien azelako hau, baina etxeko lanak txarto indot, eta emaitza azkenean, txarrak urtetan dira ez, landa bemaili ez dut gure meriturik kendu, perfecto jakatu dago eta horregatik dauz finalean. Halere, udantzea retorriko dira aukera gehiago, zeure jokoa eman alizateko, Ainhoa. Dute barik, hau badakit dela, bakarrik partida dela, ikasteko hartu bedot, eta ez da geratu behar hemen. Edarki da, eskerrik asko, Ainhoa. Azkar egin nahi izan diogu, bera burua zasarre, eta negarrez etorri zaigulako bertara, eskartzen diogu Ainhoari, azkar asko joan da, garriz ere aldageletara eta udantzea erresan bezala izango du aukera gehiago bere jokoa emateko. Amaitu da lautardiko partida eta geu hemendik aurrera binagakoan sartuko gara. B taldeko ligaxka faseari amaiera emango dion partida izango da gaurko jaialdiaren bigarrena eta bertan Jere Iturriagak eta Oian Orbegozok jokatuko dute Gorriz eta haiek aurkari Natale Aranburu eta Olatz Ruizte Larramendi izango dituzte, zerreztu jokoan izango neurketak eta beraz alde horretatik ziur naiz pilotariak lasaiago jokatzeko moduan izango direla, beroketa ariketak egiten ari dira eta berriz ere jendearen aurreko aurkezpena egitera doazenean izango dugu. Komentario lanetan hasteko aukera, oraindu atxeden tarte labur bat hartzera joango gara eta. Berehala gara beraz, bigarren partida honekin Lesakako udal pilotalekutik.
Mugatu dute, binakakorako joko ere mua, lauterdiko marra kendu du Maite Ruiz de Larramendi mugikak, eta badoaz, ondotxo berotuta lau pilotariak, Jera Iturriaga, Oiana Orbegozo, Natale Aramburu eta Olatz Ruiz de Larramendi, erdian Jose Luis Tainta epailea dutela. Jendearen aurreko aurkezpenera, sakea bikote urdinak aterako du, eta hemen kanpotik mikrofonoz kanpoari ginela esan digute. Jose Luis Taintak berak baduela ohitura berezi bat, txapa bera hartzeko, eta hortxe ikusi diogu sarearekin berarekin jasotzen duela. Leon Castilloa bera, oraintxe egin duen moduan, neu lehenengo partidan nena izo hartu, baina bigarren honetan horixe bera egin du, eta jada ondo jarri diogu horri begia. Txapak kolore urdina agertu du, eta beraz Natale Aramburu laukoteko gaztenak aterako du lehendabiziko sakea, eta berak emango dio partidari hasiera. Hasi da partida sake gaiztoa jarri dio Oiana Orbegozori, baina jaso Azpeitiarrak, berriz ere atzera, laburrago, baina aurrekoan ez zain gaizto. Olatzek atzera, eta oraingoan atzelarien arteko lehia ikusiko dugu. Olatzek palanka handia dauka, eta beraz horrek esango nuke lan handiagoa jarriko diola beste egun batzuetan, baino handiagoa akaso Oiana Orbegozori, eta bide horretatik min egin ahal izango diotela. Bikote aurkariari Natalek eta Olatzek, aurrean Jera Iturriaga aukera duen aldiro, ahaleginduko baita hoi bezala jokoan hasten eta erasorako beldurrik eta lotxari gabe jokatzen. Atzean ipinitako pilota bati esker lehendabiziko tantoa lortu du bikote urdinak, eta beste tanto bat jokoan da dagoeneko Nataleren sakearekin abian jarri dena hau ere, eta aurreko tantoan atzelariak ikusi baditugu. Tantoaren lehendabiziko puska honetan behintzat, Jeraren eta Nataleren txanda izan da elkarri erasotzeko, urrundik saiatu da pilota jaisten Jera, baina jokaldi egitera baino gehiago hori eraso pilota altxatzera eramatera joateko pilota zatekeen du eraman, eta zuzenean txapaztira joan zaionez barkamena eskatu dio lagunari, eta Olatzen pilotakada bati eta Jeraren beste hankasartzetxo bati esker, bi eta huts ipini dira markagailuan aldetxoa hartuta aurretik. Urdinak Natale eta Olatz oraingoan pilotak bote laburrago egin dio, baina bote laburrago egin dio Oianari. Natalek ireki, Jerak bien tartera bildu eta gaizto jarri, eta Olatzek eramaterik ez. Bat eta bi. Lehendabiziko tantoa oraintxe lortu du Gorrizari den bikoteak. Errepasa ditzagun, lau pilotarien datuak, 36 urte ditu Jera Iturriaga Leitzarrak, 39 urteko Oiana Orbegozo Azpeitiarrarekin diardu, eta aurkariak baino askoz ere gazteagoak dira. Gaurko aurkariak Natale Aramburu gazteagoa da, eta 15 urte ditu, eta 21 urteko Olatz Ruiz de Larramendi eulatearra du lagun. Pasadi epe pilota Nataleri eta Olatzi pilotaren berri izan dezaten, eta Olatzek eman dio pilota Jerari, beste tanto bat abian jarria ahal izateko. Jerak ireki, Natalek iristerik ez du izan, Zilipurdita ibili da. Frontisean barren aurrena dezente behartu du txokoan aurrelari arerioa, eta gero zabalean libre zegoen zuloa airearen bidez. Bikain probestu du Jera Iturriagak ohi duenez, bina markagailuan bere eskuetan da pilota, eta badator. Aurrelari Nafarra, aurrelari Leitzarra, sake atera.
Olatzek jaso. Baina gehiagitxo bolatu. 3 eta 2 beraz. Markagailuan, partidan estrenako aldiz. Iturriaga eta Orbegozo aurretik. Ipa dezagon. Iturriaga zela hemen jokatzekoa. Beneditz, Harri eta Baizik, baina eskua horrendik ez du bere onera, bat bere onera ekarri eta hortaz jera Iturriaga ari da. Ordezko lanetan eta gaurkoan ona etorri bezain pronto aipatu ditu Janak, entrenamendu gisa hartzeko aukera baduela jerak, gaurko partida izan ere etzidamu Iruñean izango da, bere txapelketa honetako bikotearekin batera, Irati Zabalarekin batera, binakako torneoaren finala jokatzen Leire Oskozen eta Leire Galeanoren aurka. Jokaldia egiten hasi da, Olatz urrundik, baina zenean txapazpira joan zaio eta beraz laugarrena lortu dute Iturriagak eta Orbegozok eta hauxe da binakako txapelketa nagusian Arestiko neguan izan dugun bikotea. Miarritzen geratu ziren aurrerako aukerari gabe, finalardietara arte iritsi ziren, iristea lortu zuten beraz, Jerak eta Oianak, eta alde horretatik ez dute elkarrekiko ezagutzari dagokionez eta jokatzeko ohiturari dagokionez inolako arazorik izango, berriz ere bikotea osatzera deitu dituztenean hauek gaur baino lehen maiz direlako elkarrekin jokatuak. 5 eta 2 markagailuan, saketik lortu du tantoa Jera Iturriagak eta berriz ere jarri du beste tanto bat abian, Olatzek eraman eta azkenean Jerari sartzeko aukera kendu dio, Leitzarrak ireki eta tantoa lortu du. 6 eta 2 markagailuan eta hemen Zabalaldean lanean ari diren argazkilariak ere, nik uste mendik aurrera tentu handiagoarekin hariko direla. Zabalean ez du aparte izan, kameralarietako baten kameraren objektiboa. Nataleren pilotaka da, baina ongi da. Kamera bera eta baita argazkilaria ere, beraz ez da deus gertatu. 6 eta 2 markagailuan, Jerak atera du beste sake bat eta beraz beste tanto bat jokoan jarri. Orbegozok eskatu eta gerri-gerrian jotako pilotaka da bati esker. Jokoa atzerantz bideratu. Natale sartuko da orain ireki. Jerak Ormabikoa, asko zabaleratu da eta iristeko denborarik ez dio eman Lazkaotarrari. Halako jokaldietarako beta ematen zaionean Jerak ez du barkatzen eta orain ere kantxaren erdi-erditik garbi ikusi du jokaldirako Ormabikoa jotzeko aukera izan zezakela eta maisurik onenaren pareko tantoa utzi du eta zalek Xaloz behar zen legez eskertu diote. Jokaldia aurrelari Leitzarrari beste tanto bat jokoan, orain ere Jera aurrealdean protagonista eta joko nasle. Zabalera Oianak norantza aldatu eta baita tantoa bera ere eta ezker paretaren inguruan zegoen tokitik Zabalera arineketan etorri da, korrika pilota jaso asmotan Natale Aranburu, baina azkenean joal izan badu ere ez da txapa gainerako izan. Nataleren kolpaketa 8 eta 2 markagailuan eta apurka badoaz. Zulo polita zabaltzen markagailuan Jera eta Oiana, irutik 8-rakoak, denak elkarren segidan bata besteari kateaturik egin baitituzte. Egitea lortu baitute orain arte eta 8-garrenetik 9-garrenerako bidea alaxe egitea aurrekoei kateaturik egitea nahi izango zuten, baina azkenean 6 ingurutik biltzerik ez du izan Oiana Orbegozok eta horrek tantoa eta
Hirugarrenaz gain arnas apur bat ere eman die Nataleri eta Olatz Ruizte Larramendiri, eta hauek zuzenean Jose Luis Tainta epailearen saskira joan dira beste pilota bat ateratzera. Pilota hau aurreko baino bote txikiagoko iruditzen zait niri. Eta Iturriaga aurrean hain jostaria eta hain sartu zalea denez, akaso Orbegoz hori eta biei pilota biziagoa komeni zaie edo datorki hobeto eta pilota lasaiago jabalago baten aldeko autua egitea izango da. Nataleren eta Olatzen kasuan zentzuzkoago euren jokoaren ezaugarriak zeintzuk diren aintzat hartzen baldin baditugu behin. Beste tanto bat jokoan izan da, harik eta Natale Aranburu pilota irekitzen ahal egin du eta tantoa galdu duen arte, 9. lortu dute Jerak eta Oiana, gauzi izan da Natalerek gaurko partida honetan egindako lehendabiziko kalea, eta tanto egin bezain pronto euren pilota eskatu die. Euren pilota eskatu dio Jerak Tainta jaunari, Tainta epaile jaunari. Atera duzakea Jera Iturriaga, Olatze Geraman. Eta gero Oianak atzera. Jokaldiak egin eta egin ari dira aurreko kuadroetan bi aurrelariak, baina epaileak pilotakada hori bigarren botea egin ostean eramana izan dela adierazi du, eta hor Jose Luis Taintak ederki asmatu du, errepikapenean zuzenekoan baino nabarmenago ikusi ahal izan baitugu. Natalek bigarren botea egin eta gero jaso duela pilota hori 10-3, beste tanto bat beraz Iturriaga Orbegozo bigotean entzat, eta gauzak lehendabiziko partida ez bezala oso gorri dira orain. Oiana sartu da, ez du behar bezala pilota jo, oraingoan berarentzat aukerakoa, bitardian gerri-gerrian jo eta atzera. Irutartitik Zabalera Olatzek jokoaren norantza apur bat aldatu asmotan. Natalerentzat aukera garbia izan daiteke onakoa, bipareta bai, ona bai, baina gehiagitxo behar baino gehiago Zabaleratua ere bai. Kontrakantxan egin baitu bote. Nataleren normabikoak eta akatxorri esker, gehiagi Zabaleratzeari esker lortu dute 11. eta iritsi dira lanerdietara. Jera eta Oiana eta lehendabiziko partidan erakutsi dituen moduan hurbildu zaie lau pilotariei. Jose Luis Tainta epailea bat zenbakidun txartela erakustera, eta berriz ere atxeden seterainoko bidea egingo du epailea gero etenaldiari dagokion denbora tartea agortuko dela adierazteko, hori beste pilotaleku batzuetan ez du ikusten hemen bai, eta eregin horietan ere txukun eta behar bezala diardu Jose Luis Taintak, epaile izateaz gain, aipa dezagun bertako pilota elkartearen, Arkupe pilota elkartearen ordezkari eta kide ere badela, beraz gaur saskiarekin eta kantxaren barnealdean gertatzen ari dena zuzentzen ari bada ere, bestelako eginkizunetan ere badabil urtean zehar gaurkoan epaile lanetan ari den Jose Luis Tainta. Etenaldia agortu da, eta badator berriz ere esakera Jera Iturriaga haiek egin beharreko tanto kopuruaren bigarren erdian sartzeko helburuarekin 11 egin dituzte orain arte, eta beste horren beste 11 egin beharko lituzkete txapelketari dagokion leian behintzat. Ezer erabaki beharreztuen
puntua lortzeko lehen da bizikoa luke bietako edozein bikotek. Aurretia Zubiden, Arrietak eta Orbegozok eta Eulaten Aranburuk eta Ruiz de Larramendik ez zutelako irabazterik izan. Nataleri sartzeko aukerarik ez dio eman Oianak eta azkenean Olatzek atzeratu behar izan du, gauza bera egin du. Horren ondoren Oiana Orbegozok ere asko gaiztotu zaio pilota Jerari, baztertu ere bai ezkerparetara eta azkenean ez du nahiko zuken moduan jo eta horrek eraman du Zabalaldeko txapaiotzera. Pilotaka da hori, kolpeketa hori. Eta berriz ere aspalditxoko partez. Gorrien tanto boladari eten puntua jarri eta tanto egitea lortu dute Natalek eta Olatzek. Eta beste sake bat ateratzeko aukera eta erabateko eskubide izan du Natalek. Atzera oraingoan Olatzek, pilotaka da bigaina izan da. Seiterritik Oiana Orbegozo Azpeitiarrak, altxatzerik izan ez duena, hortxe duzu, pilotaka da hori errepikatuta Jaun Andreok, pilotaka da gaiztoa jarri du. 6. kuadro terdi ingurura Olatzek eta Oianak ezkerrez ez du eramaterik izan. 5:11. Olatzek atzean atzera jotako pilotaka behi esker baditu egindako tanto bi. Beste tanto bat dago jokoan, pilota gaiztoa orain Orbegozok jarri dio. Olatzi beste sake bat, beste zafraldi bat atzera Jera Iturriak eta gauza bera egingo duela uste banuen ere kantxaren erdialdera bideratu du jokoa Orbegozok. Jerak aukerakoa moztu, berriz ere gainera datorkio Nataleri, baina jaso Unpagoran. Txokoan dejada Jerak eraman eta luza jarri Natalek, moztu gaizto Orbegozok eta horrengoan berriz ere Lazkaoko pilotariaren aukera. Olatz sartuko da jokoan, aspaldi joko partez atzera. Biterditik, lauterditik Orbegozok eraman eta Aranbururi sartzeko aukera kendu gainera. Olatzek atzera, 5:00 Orbegozok jaso, jokaldia txokoan Aranburuk, Iturriagak berak ere bai, eta gero luza jarri ostean apur bat lasaitu du tantoa Orbegozok. Aranburu sartuko da jokoan, dejada ona txokoan, eraman bere burua lurrera bota eta gero Oianak, Jerak hori ere jaso eta aurkariari pilota gaiztoa paratu, oraingoan atzera Oiana Orbegozok tanto nahasi ari gara ikusten eta berriz ere atzelariak izan dira, tantoari lasaitasun puntu bat eman diotenak, azkenerako Olatz Ruiz de Larramendiren sake bat utzi du, eraman gabe. Oiana Orbegozok tantoak eragindako nekearen ondorioz seguruenik. 6:11, tantoa lortu dute beraz. Aranburuk eta Ruiz de Larramendik atzean 3 pilota. Atzera jotako 3 pilota bilakatu ditu tanto Natalek ez Olatzek eta berriz ere sakera abiatu da Natale. Zabalaldera erantzun dio sakeari Orbegozok, Natalek jaso eta gero Iturriagak atzera, ezkerrez sartuko da Olatz. Eta baita Orbegozo ere, doito iritsi da pilota hori frontisera. Txokoko dejada ona Natalek, Jerak lenda biztiko botean jaso. Oraingoan atzera eta Oianak eramaterik ez. 7:11. Ongi, irakurri ditu zuloak eta egin beharrekoak Natalek eta atzean aukera garbia ikusi orduko pilota ara bideratu eta tantoa lortu du. 7:11 beraz, markagailuan. Aranburu dator ostera ere sakera. Pilotari punpa eragin.
Eta jarri du beste tanto bat martxan. Orbegozok jaso. Natalek ireki dejada gaiztoa. Txokorantz jera, goraingoan zabaletik zabalera luze xamar, Olatzek atzera, kantxaren erdira bai baina eta geldian jo behar izan du Oianak eta gero hor ala Olatz nola Natale pilota eramateko moduan izan zitezken eta hor mesede baino kalte handiago egin diote elkarri. Gipuzkoarrak eta Nafarrak eta pilota ura eraman barik utzi dute. Eta 12. lortu dute. Gauzak horrela, Jerak eta Oianak. Sake gaiztoa, Olatzek jaso eta Jerari sartzeko aukera kendu gainera. Oianak atzera eta baita gero Olatzek ere bere palanka erabili da berriz ere lehenko lepotik burua. Atzetik kolpea dira eta pilota albait luzeen ipini. Kasu honetan laburrago jokatu du ezker paretaren ingurutik. Pilota jo behar izateagatik seguru asko. Gaurrengoan Zabalaldetik jo behar Ormabikoa. Bikaina eta azkenean Jerak eramaterik ez, asko zabaleratu da Biormakoa, baina Jerari iristeko denborarik ez dio eman, ez gaitu honetara ohituta normalean Olatz Ruiz de Larramendik, atzelariari gainera Ormabiko gutxiago ikusten zaio, aurrelariari baino. Kasu honetan ordea ederki egin du jokaldia. Atzelari eulatearrak horretarako aukera ikustearekin batera. Sake luzea jarri du Aranburuk. Oianak jaso. Natalek atzera, pauso bi aurrera egin eta pilota moztu, gainera txoste egin dio Nataleri eta Lazka Otzarrak eramaterik ez 13-8 eta berriz ere tantoa lortu dute Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok. HB seteraino joan da Oiana freskagarriari Zarragotxka baten batera berriz ere etorri da kantxara eta badator Jera tanto bat abian jartzera. Zer paretari txetxutako sakea, arazorik gabe. Atera du bertatik Olatzek eta gero sake bat Orbegozok eta beste bat Ruiz de Larramendik berak. Olatz sartuko da jokoan, luze-luze, iruterditik. 4 eta 3 laurdenera, bosteterditik eraman eta luze jarri. Orbegozok, Olatzek jaitsi. Jera sartu da eta oraingoan Natalerentzako txanda, bien tartera luze. Orbegozok eraman eta atzeratu, makurtuta jaso. Olatz Ruiz de Larramendik, zabalean dejada ona Jerak. Eta dejada ona izan bada baita pilota zalearen eskertza ere, alakoxeak gisa bereko izan da pilota zaleak jo duen txalo zarta. 14-8 Jerak dejadaz lortutako lehen da biztiko tantoa izan da hori eta berriz ere badator bat ere denbora tarterik galdu gabe sake ateratzera Leitzarra, sake gaiztoa bosteterditik ongi eramandu Olatzek. Oianak jaitsi Natalek eraman Jerak moztu, gaizto jarri dio Nataleri baina ezkerrez behar bezala eroan du, Ormabikoa egin gura izan du Oianak, baina txapazpira joan zaio, 9-14 eta hanka sartze honi esker. 9. lortu dute Natale Aranburuk eta Olatz Ruiz de Larramendik eta aspalditxoko partez. Oraintxe aldatu dute lehendabiziko pilota Lazka Otzarrak eta Eulatearrak.
gaizto jarri du, txoste egin dio pilota gainera. Oianari Olatzek atzera, gerri-gerri enotako pilotaka da, eta ezker pareta behar leku, oraingoan ezker paretaren inguru hori behar leku du behar leku. Oiana Orbegozo, hortik atera ezin da dabil, aurkariak ari zaizkiolako pilotakadak bideratu, eta jera oraintxe sartu zaio lehen da biziko aldiz laguntzera, beste pilota txar bat ere kendu berri dio orain, eta dejada egitera menturatu da Olatz, baina Xaparekin egin duen kontrol, bere kolpaketak bete-betean, hemen partida hasia itzin esan dut, ez dutela ezer jokoan, lehiari dagokionez ez dutela ezer jokoan, eta horrek beraz joko lasaiago eta gozagarriago egiteko aukera ere ematen du, eta horretarako lizentzia hartuta ari dira lanean. Lau pilotariak, nola aurrelariak ala atzelariak, aurrealdean kantoren bat edo beste bukatu nahian ari direlako. Jaietako partida da, eta beraz naiz eta torneoari dagokiona izan herriko festetara datozenean hori egin nahi izaten dute, eta orain hori ari da, partida honetan hori ari gara ikusten. Herriz ere kirol kontuetara itzuli da oraingoan pilota moztu egin du Jerak, aurkariari zaila paratu eta Natalek eramaterik ez du izan, 16 eta 9, eta berriz ere este tanto bat, bigarren elkarren segidan Jerarentzat eta Oianarentzat. Sakea abian jarri du Jerak, Olatzek jaso, Orbegozo gatzera, Olatzek luze, Oianak ere luze jokatzea erabaki du, baina ez da makala. Olatzek eman dion arrapostua. Aukerakoa etordakioke oraingoan Jerari moztu, Olatzek makurtu eta jaso, baina beste aukera garbi bat Jerarentzat, Zabaleko arrastoa behar bezala neurtu, jokaldia egiterakoan ere ura behartzen legez eztaindu, pilotak bertan jo egin beharretzuela segurtatzeko eta tantoa lortu. Eta dejadaren bidez, baditu bi dagoeneko Jera Iturriagak lortuta. 17 eta 9 eta aipagarria iruditzen zait, orain arte bikote bietako inorreztela, atxeden setera joan partida bigarrenez geratzera, intentsitate handian ari dira tantoak jokatzen, iraupenari erreparatuta ez doa bereziki partida luze eta gogorra, baina tantoak maiztasun edo eta intentsitate handian ari dira jokatzen, eta horrek noski nekea eragiten, eta horrek noski nekea eragingo die lau pilotariei, baina beste hainbatetan aipatzen dugun moduan balia dezadan, abagunetxo hau esateko pilotari hauek ondotxo prestatua direla, profesionalak, eta beraz lan egiteari eta halako lanari ez diotela bat ere beldurrik, eta azken bolada honetan egiten ari diren prestakuntza ari dela fruituak ere iten pilotalekuetan, eta baita gaur ere oraingoan Zabalean Natale Aranburu jokaldia egiten hasi da, baina Zabaleko dejada hori txapara joan zaio bete-betean. 18 eta 9 eta auspoa betexea ikusten dio Olatzi, eta berak adierazi dio etenaldi eskaera epaileari, eta beraz bigarren aldiz haiek erabaki dute partida geratzea, eta badator roi bezala pilotariei
txarteltxoa, zenbakidun txarteltxoa erakustera. Jose Luis Tainta epailea, pilotariek buruarekin baiezko keinu egin, horren jakitun ondotxo zirelako, ona bildu den pilotazalea izango den bezala. Erlojuari begiratu dio Jose Luis Taintak eta berriz ere lanera etor daitezen eskatu die Laurei eta badoaz Laurak. Berriz ere kantxara beharrean segitzera. Beste tonto bat jokoan da Jaun Andreok, atzelarien inguruan da pilota. Oraingoan Olatzek jo du eta segidan Oianaren txanda izan da pilota. Zaila jarri dio Oianak Olatzi eta azkenean Eulatearrak eramaderik ez du izan. Eraman bai, baina botea kontrakantxan izan da. 19 eta 9 beraz markagailuan. Eta berriz ere, lehenko pilota beratzea erabaki dute Jerak eta Oianak. Hortxe duzue, tantoaren azkenengo zatia errepikatuta, Sake gaiztoa jarri dio aurrena Jerak Olatzi eta gero pilota irekita tantoa lortu du Iturriagak berak, 20 eta 9 eta garaipena esku-eskuan dute. Eneritz Arrietak eta Oiana Orbegozok, gaurkoan Jera Iturriaga Azkoitiarraren lekua betezera etorri baita. Lesakara. Sake gaiztoa Jerak, Olatzek jaso, Oianak atzera, gainera etorri zaio Olatzi baina ongi eraman du. Jerak atzera, ezkerrez sartu beharko du Olatzek, baina oso zaila zen ura eta azkenean erantzunik barik geratu da. 21 eta 9, tanto bakarrera garaipena eta torneoko lehendabiziko puntua. Arrietak eta Orbegozo. Arri eta Orbegozo bikote titularrak. Hauzu izango da. Jerak aterako duen azken sakea. Sake gaiztoa, aurrekoak baino laburxeagoa. Bitxe egingo da Olatz, gainera ere bazetorkion eta azkenean eskumaz nola edo ala atzeratu du pilota. Oianak jaitsi, oraingoan bera pasada aurrera, akaso airea baliatuta partida era gozagarrian amaitu gurako zuelako, baina horretarako aukera egokirik izan. Begien biztan. Natalek ireki, Jerak jaso, Natalek moztu, bertan da Oiana, dejada egiten hasi da, baina txapazbira joan zaio, 10 eta 21, aldea hain denean nabaria, alako hankasartzeak, alako jokaldi, saiakerak egiten aldira eta barre txiki ere atera zaio Oianari jokaldia egin bezainarin eta ikuste, hemendik aurrera ere halako ahalegin gehiago ikusi behar diogula Azpeitiarrari. 10 eta 21, hemendik aurrera sake guztiak, Natale Aranbururi dagozkio, sake ona, Oianak jaso eta oraingoan Olatzek pilota inarrosteko aukera atzera, luze, Seitarridik jaso, Oianak eta gero dejada
egiten hasi da Natale, baina txapazpira joan zaio. 22:10 amaitu da partida, Natale galdutako pilota horri esker, eta azkenerako 33 minutu eta 52 segundo iraunduen partidaren ostean txapelketako lehendabiziko puntua lortu du Harri eta Orbegozo bikote titularrak. Orain, mikrofonoarekin arazoak izan ditugu. Esaten ari nintzaizuen neskak 22:10 garaipena lortu duzue. Kantxan behar bezala osatu duzue bikotea. Ongi uztartu zarete eta azkenean garaipena lortu eta puntuarekin joango zarete etxera. Bai, hori beharko do binakako elkarrekin jokatuta gaude eta egia esan oso guztua biltzen elkarrekin. Eta nik uste gaur babieke ongi haitu gala. Aurrean zeuk hoi bezala ekin diozu erasoari eta tantoren bat edo beste bukatzea lortu duzu. Bai, erasorako pilota leku da, ez? Ematen badiozo bizibili eta aukera da honen bukatu, eskertu da hortako eta nik uste txukun, ez? Errematen bai gaur. Eta pilota lekuak irtera izateak horretarako aukera gehiago eman dezake behar bada. Bai, latzekin ez da erresa, ez? Beretzare pilota leku hona da, asko maten dio pilotai, baina Oianak oso ongi eutxi dio. Hemen saiatu nezizkoat hor jokuen azten. Eta zeuko Oiana, askotan ikusi behar izan diozu Bizkarra Olatzi, bera karrotu besterik ez duelako egiten daukan palankarekin asko irteten zaio eskutik pilota, baina alere ongi neutralizatu duzu, atzelari aurkaria. Bai, nahiko guztua bilen ez, pelota gozatzen da, ezkerrakin gaur desente eman ditu eta guztua bai. Eta txapelketari bukaera polita, eman diozue. Bai, hoi da ez, azkenin. Lehen galduta gentotzen da, gaur irabazita bentsat txapelketa amaiera ona. Eta azkena zuretzat gera, Oianak esan dit, gaurkoa entrenamendu gisa balia zenezakeela barikurako, eta nik uste gaurkoan lan txuguna eman da, maila polita eman da ostiralerako jada prest izango zarela, honezkero? Ez da txarra ez, entrenamentu modun, galtzak txurik jantzita beste tentsio bat izaten da, gaina lesakan San Ferminetan politxe da eta guztua. Nire partetik azkena eskuetatik nola bukatu duzu, ostiralerako aitzakiari gabe. Ongi, arazoi gabe. Aitzakiari gabe beraz ostiralerako, eta elkarreztatean zaitu dela, aprobetxatu behar dut. Aurkari ez galdetzeko, Leire Oskoz eta Leire Galeano, partida zaila izango duzu aurrean, Irati Zabalak eta biek. Nik uste ez oso gorra aurre ikusten dut, azkenen labreiten pilotare zainbeste ateatzen, bi Leirek oso seguru jokatzen du guke bai, eta nik uste hor gehien asmatzen duenak asko eukiko doleine. Ea bada zer gertatzen den ostiralean, eskerrik asko neskak. Bale, zuri nahi. Zorionak berrizare garaipenagatik. Hau esek, bi garaien izak eta badatoz. Natale eta Olatz elkarrizketasetera. Neskak ez da posible izan, gaurkoan saiatu bazarete ere, punturik gabe etxera. Bai, saiatu gara, izan dugun egin dugu, baino puntua bereien alde. Askotan eman diozu pilotari eta atzean izan duzu Oiana partidaren zatirik handienean, baina berak ere Bizkarra ongi erakutsi dizu. Bai, atzeratzen saiatu naiz, batzutan horrezkerre aldea sartu dio eta tantoa sartu dugu, baino beste guztietan eraman ditu Oiana oso zendu biliatzean, eta bueno. Eta Natale, bi aurrelariak aurreko kuadroetan joko alaian murgilduta ibili zarete denbora luzean eta zeu ere saiatu zara jokaldi batzuk egiten, baina askotan egin duzu topo txaparekin edo txapapearekin. Bai, saiatu ganarren txapa eta bastantetan eman diogu.
bai ere oso ondo jakin du tantoa bukatzen, jera aurren oso finibili da, eta bueno, guri etzaigu eta nahi genuen bezala. Eta punturik ez duzu lortu ere, txapelketaren balorazio positiboa egin beharko duzu, ezta? Bueno, positiboa ez da gitz, jokaitu egun bi partiduk igual ez gehan nahi genuen bezain guztua gaitu, baina bueno, gu gutxinez saiau geha jokatzen da, bueno, ez da eta baina zerbait positiboa atatzekotan, ez da gitz esango nun. Udaran zehar etorriko da, jokatzeko aukera gehiago. Esan beharko bueno, azkenen txapelketa igual ez da izan gu nahi genuen modua, baina bueno. Ederki Banesak, eskerrik asko eta altxaburua. Hau esek, Nataleren eta Olatzen hitzak eta geu bagatoz. Elkarrizketak egin ditugun tokira, ikusten ariko zareten moduan hemen pilota hotxa da nagusi, jaialdiak 3. partida bat izango baitu, Garfe pilotako 4 pilotari hemen ari dira, berok eta ariketak egiten euren partida jokatu aurretik, eta geuk honetan txeuzi behar dugu gaurko emankizuna, ados pilotaren pilota eskaintza, hemen txebukatuko baita Lesakako San Ferminei dagokienean, lehen da biziko partidan, lauterdiko finalerako txartela lortu du Maili Barrokalek, Ainhoa Ruiz Infantemendean hartu eta gero, eta bigarrenean garaipena Jera Iturriagarentzat eta Oian Orbegozorentzat izan da, 22-10 Natale Aranbururi eta Olatz Ruiz de Larramendiri irabazi ostean. Eta beraz, datorren ostiraleko jaialdia erabakita geratu da, 2 partida izango ditu jaialdi horrek ere, lehen da bizikoa lauterdiko torneoaren finala izango da, bertan Goiuri Zabaleta eta gaurko garailea Maili Barrokal izango direlarik elkarren aurka, eta ondoren duela 2 aste zehaztu zen Binegako torneoaren finala ikusteko aukera izango dugu, eta bertan elkarren kontra A taldeko eta B taldeko 2 bikoterik onenak izango dira. Leire Oskozek eta Leire Galeanok osatua batetik, 2 gaztek osatua batetik, eta bestetik Jera Iturriaga Leitzarrak eta Irati Zabala Lizartzarrak osatutakoa izango dute aurkari, Leire Oskozek eta Leire Galeanok. Besterik ez beraz gaurkoz, hausi izan da, Lesakako jaialdiak eman duen guztia plazar baduzue, ostiral eguerdian izango dugu Labritetik, elkarren berri 11:00 aurrera. Plazar baduzue, datorren ostiralera arte, arratsalde on Lesakatik.